2023 amaiera. Eskoziako gobernuak epe horretarako egin nahi du bigarren independentzia referenduma, baina aldagai garrantzitsua dago, Erresuma Batuko gobernua. Izan ere, 2014an ez bezala, orain Erresuma Batuko gobernua ez dago bigarren independentzia referendum hori egiteko prest. Hortaz, galdera da egin egingo den eta egiten bada noiz egingo den. Galdera asko daude eta galdera horiei erantzuteko asmoz azken asteetan Eskozia izan da. Guztia ulertzeko bigako. Lehenengoa, alderdien jokoa. Scottish National Partyk eta Berdek gehiengo absolutua daukate Eskoziako parlamentuan. Eta alderdi kontserbadoreak beste horren beste dauka Erresuma Batuko parlamentuan. Esan bezala, 2014ko erreferendumean ez bezala, Erresuma Batuko gobernuak oraingoan ez duen iritzirik ematen bigarren erreferendum hori egiteko. Baina iritzi orokortua da, baita alderdi kontserbadorean ere, Eskozian behintzat, erreferenduma egingo dela. Eta iritzi orokortu horrek marko konpartitua dauka. Eta da, mandato demokratiko bat dagoela Eskozian bigarren independentzia referendum bat egiteko. Kontua da noiz egiten den, eta hor sortzen dira pare bat galdera. Batetik, Erresuma Batuko gobernuak zenbat luzatu dezakeen egoera hau erreferenduma ukatuz. Bestetik, Eskoziako gobernuak zenbat itxaroteko prest dagoen, zenbat itxaron dezakeen bere babes soziala ahuldu gabe. Honi guztiari buruz hitz egiteko Mike Russell SNP-ko presidentearekin egon gara eta berak azaldu digu zein den alderdiaren estrategia. But I would suggest, you know, to the UK government, for example, it's not a very good look when you have a parliament that passes a bill, because that bill will be passed. It is supported by a majority in the parliament and by a majority in the country, that they would challenge that. So the important moment we're in is the challenge becomes a challenge to the UK government, not to us. You know, we know what we're going to do. We're going to go ahead and organise a referendum. And it is up to the UK government to stop that if they honestly believe that they should stop the legitimate expression of people's Scotland. Now, from then, everything is up in the air. Then, who knows what the situation will be. Beraz, Eskoziako gobernuak zenbat denbora itxaron dezake referendum horren zain, bere babes soziala ahuldu gabe. Hor dago bigarren gakoa. Duela 7 urte, gizarte mugimenduan nagusiki egituratzen zen SNP-ren inguruan, SNP-ek zuzendutako kanpaina bat izan zen. Gaur egun mugimendu hori ez da existitzen eta horren ordez sortu dira talde ugari, talde oso anitzak, neurri batean SNP-ren interesei eta denborei erantzuten ez diotenak. Gizarte mugimendu horiek autonomoagoak dira, agian SNP-ek eskatzen duen pazientzia hori izango ez dutenak. Guztia daude gobernuaren zain, erreferendumerako prozesu hori noiz hasiko. Bueno, minutu gutxian galdera askori erantzuten saiatu gara, ez dago denbora nahikorik horretarako, baina bai tarterik paperean, horregatik hau guztia erantzuteko arian luze bat aurkituko duzu igandeko egunkarian Eskoziako prozesu subiranista pixkat gertuago ezagutzeko.